bukaera ematen biona, askotarak ematen dute, laguntek. Hor geratzen da egindakoa, legegintzaldi honetan, balantze zehatza egiteko asmorik daukat, bakarrik aipatu nahi ditut bizpahiru gai, nire ustez laburpen gisa esatea merezi dutenak eta pixka bat hemen bizi izan dugunari eragiten biotenak, batez ere. Eta gainera honak bakarrik aipatuko ditut, orokortasunean ikuspegia eman behar zaiolako bukaera bati, eta pasadizo txarrak egon balin badia ere, esaten den bezala, denbora da epailerik onena, gure tokian jartzen gaituen erako guztioi, eta estate batetik ere, beste batzuk esaten dute, denbora dela ere, autorerik onena bukaera perfektua aurkitzen duelako beti, ez? Orduan, ez dakit hau bukaera perfektua den, nik horrela nahi nuke izatea, ze azken finean nik pozik nago, nire buruarekin eta egindako lanarekin. Beste algatik, legegintzaldi lasaia izan dugula, esan nukenik, poztekoa da. Horretan, udala osatzen dugun 13 zinegotziok parte dugu, horrela izan delako. Pleno areto honetan behintzat, harremanak eta egindako lana errespetuz eraman da, normaltasun batean eta eskertzekoa da, tensio gehiturik gabeko legegintzaldia aurrera eraman alizatea. Guzti-guztioi eskertu nahi dizuet, areto honetan erakutsi duzuen jarrera. Iruditzen zaitelako ordezkari politiko, herriari eta herritarrei zor diegula gauzak patxadas eta lasgaitasunez egitea. Nire eskertza berezia ere udal gobernu taldeko kidentza doa. Gogoratu hain dela 4 urte bi taldetan hasi ginala, bildu bezala batzu, harala oposizio taldean orduan, eta bat eginda bukatu dugu. Beste elementu positiboa da legegintzaldi honetakoa, ez? Udal gobernu honetatik herriaren onerako aritu garela iruditzen zait, ziur nago. Herrigintzak funtsean duen motivazioak bultzatu gaitu, eta dudik gabe esan behar badaukat, 4 urte hauetan jubilo betzeko saiakerak emaitzak eman dituela. Gainera, kontutan izan behar du, egoera berezi batean, krisi ekonomikoaren olatuak harrapatu gaitula legegintzaldi honetan, eta nola surfeatzen, ibiligea laot surfeatu behar izan dugula, baina ondartzaraino iritsi gehala, eta zuk esango txapeldunak izan gehala, baina bera, izan nahi zuzatera, nahiko txukun egin dugula uste dut. Gehiago nagusia izan dugu, hemen udaletxe honetan, eta egia da horrek gauzak errestu egiten ditu agintean dagoenari, eta tarken bitxiago ematen dio oposizio taldei, baina gure aldetik ere gardentasuna bermatze aldera eta oposizioari gauzak erreste aldera, informazioa eskura jarri dugu, erabat legeak behartzen duena baino gehiago, baina handiagoan, bete dugu. Orduan, alde horretatik ere, arlo eta pozik egoteko punto badela gure alde. Udal gobernuaren izenan hitz egiten dut, eta nire ustez gobernu hau saiatu da horrekaz eta errespetuz lana egiten, nik personalki alkate bezala ere horretan saiatu naiz, eta noizbait kale egin badut, norbait mindu badut, zinegotzi, langile edo herritar, hau da momentua ere barkamenak eskatzeko eta horretarako aukera da ez. Hau esan ondoren, alkate bezala esan behar daukat, zorte handikoan sentitzen naizela momentu honetan, Usurbilgo herriari nire ekarpena egiteko aukera izan dudalako, alkate bezala herrian babestua eta errespetatua sentitu naizelako, eta batez ere zuekin taldeko kideekin aukera izan dudalako lanian aritzeko, ez? Eta benetan lan asko egin dugu, guztio dakigu eta dakizute, zenbat lan egin den. Baina, merezi izan du eta benetan guztiaren gainetik plazerra izan da, zuekin lan egitea, zuek ezagutzea eta zuekin aritzea. Arro nago egindako lanaz, lasai eta pozik itzultzen naiz duela 4 urte utzi nuen lanera, baina ia da nostalgia puntu bat ere sartzen zaigula horrelako kasiotan, ez? Eta implikazio asko eskatzen duten
Ariketa guztia bezalaxe, azkenean lotu egiten zera, implikatu egiten zera, eta una pixka bat ere, badara ematez, bizipen asko daudelako hemen. Kazetaritza ikasketak egin nahi ditut, hortan egin dut lan beti, baina aitortu behar dut nire bizitzako ikastaldi handia hau ere izan dela, politikoki, profesionalki eta personalki ere. Bestalde batetik ere udaletxenetako teknikari, langile, departamentu desberdinetako jendeari ere gure eskerrona azaldu nahi diet, urte hauetan emandako laguntza eta elkar lanarengatik. Aldaketa asko izan dira gainera, eta gainera oso klabeak diren postuetan. Orduan, urte hauetan mantendu direnak gure ondoan, joan direnak, etorri berriak direnek, guztiekin, ia eskertzeko moduko harremanak izan ditugula eta gure eskerrona azaldu nahi dugu ez. Eta, gauderen artean, lau zinegotzik jarraitzen dezute, udaletxe garritua izango da, beraz, eta udaletxea uzten duzuen hori, nik bezala, zorterik onena, zuen lanean, personal mailan ere, profesional mailan, eta jarraitzen dezuen hori, nire esker bikoitza, ze herriaren alde lanean lau urte egiten ondoren, konpromisua berresteak benetan eskertzekoa da, hori ere ez. Lau urte hauetan egindako lanak ere jarraipena izango du, eta, amestu ditugu egitasmoak eta gauzatu egin izan ez dianak, gauzatzeko aukera ere hor dago, beraz, amutxarekin jarraitu, ze beste modurik ez dago gauzak egiteko. Eta nire aldetik besterik ez, nire asker guzti hori eta plazarak izan dut, benetan. Beste norbaitek zerbait esan nahi badu, aukera daukazuke eta bestela, ez badago besterik, horre da xe, utziko genuke eta hemen bukatuko dut, lehen izaldia. Horrenik igual, gehitu nahi diot, hainbeste eskerra, hainbeste zeharik ondoren, ikusten martxeire, nire itzat eskerrak eman nahi dizkiot, benetan talde lanian ditugu, eta nik uste borondate hon guzti horiek eta alegin guzti horiek dena jarritugu, baina alkate bezala ere, benetan eskerrak ematea, nik oso, ez da maila pertsonaletik anitzaitez, baina benetan denok ere asko ikasi dugu, eta mertxek ere pertsona bezala nik uste asko erakutsi dugula, beraz, eskerrak asko zuen. Ez dizuet esan, gola horretik esan bat izan, opari bat egin. Hau da, orain atera berriaren ez da, dokumentala ez badezute ikusi benetan oso politia da, bezku dituzak eta liburua ere oso modu. Hau da, garek saietik bultzatzen egitasmoa, zehat egin zen, peka bat, saritu zen, eta hau da, emaitza eta, usurbilen historiarako hor gelditzen da eta jasotako lana merezi du ez. Listo, ondo izan eta...